Kaixo eta ongi etorri beste igande batez, beste bideo berri batea. Bueno, gaurkon nator beste trentak estiloko bideo batekin, atopenao estilo honekin. Eta bueno, gaurkon da pixkat berezigoa inoiz ez dut ikusi olako bideoik, beraz esan nun, Ibai kiston bideo, ja hona irutu ez ziteiten, ez da nun, inidazu. Eta, bueno, hau ginen dago, esan etena da, goatzeko betiko bostak. Like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, iruzkindu eta partekatu zuen artean, bideo. Bueno, esan nahi nuna da baita, azkeneko bietan inorez alimatzen iruzkintzea, baina gaurko bideon nahi zaituztet gonbidatu iruzkintzea, erresa da, iruzkintzeko gauzak dauzkazue, edo ikiditzazkezue, orduan hoxe, animatzen joan iruzkintzea. Orduan, gaurko bideon zertatorri naiz, gaude. Nafarroko bertsolari txapelketa dagoia bukatzear. Bizkaikon baita gaude finalerdiko bukatzear, finalaia abendun. Gaude, bertso txapelketa mundun topea, eta esaten nun. Eta zuten bideo bat, bertso ingurun. Eta horrekin nator zuek kontatzea, nire bizitzan, eragina eukiutenak, historikok dianak, ez du lazertanekin erlazioik euki historiko dianak. Bertso gogoangarrik, denetako gogoangarrik dian, bertso batzuk, zerrendatzea. Zehazki, zazpi izangoia, hasike, guazen bideokin. Lehenengoa da, Salvadorren txistua jo dituzue, baina maite zaituztet oraindik. Hau da, 1977ko bertsolari txapelketa nagusia izan jokatzen, Donostin. Eta lehenen goizeko saioan esan zuten, Uztapide pasatzezala gaur egun buruzburuko azaltze den horta, arratsaldeko saioa, eta bigarrena esan zuenen Salvador izango zala, publikoa zitan txistuka etzeudelako ados. Kondairak dio 5 minutu terdiko txistu saio bat izan zala. Gaur egun ez zinezkoa imaginatzalako zoze. Eta, saio hortako agurra kantatzen nahi zala Salvador, hasi izan, ez zien utzi bukatzen, eta bukatu zuenako txistu zianak txalo bilakatu zitun, eta historiako gatuan bertso bat izan da. Eta asko ezagunengo zaizue, Zegero Txil Mafiak abesti baten baita, esaldio erabilizun, txistua jo dituzue baina maite zaituztet oraindik. Así que hoxe. Ni Mek de la Rue zu Flow 2000. Izen buru jarriot, baina beste dozein izan liteke. Eta hau da, bertsolari txapelketa nagusin Euskal Herrikon 2022kon, laugarren final aurreko lehenengo itzulin Aitor Bizkarrak intzun bertso saio edo bertso batzuk dira. Bertso saio hau Durangon jokatze zen, eta gaia izan zen, hemen daukatela puntatuta, lehen aldiz egin duzu negar haren aurrean. Lasaitu hartu duzu. Eta izan zen bastante mitikoa edo nire lagun artean komentatu izan zen. Erabiltzen zituen Mek de la Rue, Flow 2000, olako terminok erabiltzen zituen eta sortzen zituen bertxotan, dala guai, modernizatzen egia bertxo gintza. Eta aparte baita, nik burun daukaten lehenengo gizon edo, ez da gustatzen, baina mutil heterosexual maskulino bat, de repente, bere maskulinidade hori zalantzan jartzen, eta, negarren zula, ez, aula zadon hartu, ez ezakitze. Oso interesgarritu zaiten, eta benetan, impactu bat okizun digan.
eta horrexegatik ekarri dut gaur honea. Ni mek de la rue su flow 2000 biok gazte, biok basa, baina udako amodioa zen, binera beren jolasa, ta ezin izan du udagoienak, jarri dion froga pasa. Geure artekoa zeuk eten zendun, ostiral ilun nabarrez, tani kanpotik gizon plantetan, baina barrutik negarrez. Gaur negarrez nago maiti, zure falta daukat baiki, zalantzan nago malkoak kendu, eta animoa jaiki, edo aula naizela onartu, ta den hautsetik eraiki. 3. Denok ezautuko zuen Maialen Arzallus eta Mirena Muritzak amei indako bertso sorta esanguratsu hoi. Izan zela okerrez banao 2010ko bertso egunen afalosten, eta hoxe, bere garaien eskolan eman genitun, eta YouTubeen behin eta berrez agertzen zait bideoa, eta benetan iruditzen zait txalotzekoa dauzkate kriston esaldi puskak bertso sorta horietan, eta honen okerrez bertso batzuk, bertso dira historiko metzako. Gertutik bizi izan dute txapelketa, poltsikoak Kleenexez goraino beteta, agurren bat prestatu diegu tarteka, ta eurentzat da gaurko bertso gogoeta, gure amek hainbeste merezi duteta. Eskuekin dantzatu zirulau panfleto, ze estiloa duten abanikatzeko, pantojak ere luke egingo beto. Baina titularretan beti dira tabu, gure kasuan behintzat ikusten da klaru, norbaiteko ni buruz idatzi nahi badu, abizena baino lehen izena daukagu, Tarantza eta Mirenen alaba garagu. Haren ondoan bizi izan naiz, erregina bat bezala, ezin ziteken hobeto bete, ama on baten papela. Segundu batez pentsatu ezkero, ni epaile bat naizela, euren buruan jarriko nuke Euskal Herriko txapela. Etxe barruko lamina eta inguruetako dama, bihar goizean hurbil zaitezte, goxo bere gana, ta esaiozue orain artean, lotxaz gordetako dana. Eskerrik asko guztiagatik, asko maite zaitut ama. 4. Lazkao txikin ispiluen inguruko bertsoa. Hau ezakitan, bazkari baten edo afari baten, zehazki 1989 izan zen mutilloan, eta matile gai bezala objektu bat, eta objektu ide ispilua. Eta historiarako gatuian 3 bertso bota zitun, eta emintxazko zorita. Gaztedan arte hau izaten da, gazte guztien pozkarri, sartutakoan ez da behiratzen, gaztetan oin bezin sarri. Neri begira hortik daduzkat, alperrikako bi begi, ikes nauk noski ni ikusiko, baina nik ikuste auki. Mutil zarraren moko horrekin,
ez tegematen motela, azaltzi murtzen ari aiz motei, laska hotxiki. Bost, eta baina pixkat umoretik eta ikoniko irutzitaiten bertso sorta bat, bertso bat ekartzizuet, dala Maialen Arzaiusek intzuna bertsolari txapelketa nagusin, hau da Euskal Herrikon, 2017kon, final aurrekon, Irunen jokatzen final aurrekon, bere amaierako agurra, izan zala Doraemonen melodiakin, Puigdemoni indako agur bat, ez ditzaitela ikonikoa, eta mesartu behar nola, osea, bai edo bai. Katalunian egunon eta Belgikan Gabon, Bruselako leioan Bosmamu eta Puigdemont. Zer pozik bizi diren ames batetik bestera, ezker eta eskuinekoekin batera. Carles Puigdemont magoa ere bada, bai, egia da hori. Pirim, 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 prom, pom, pom, gora eta gora beti, Carles Puigdemont. Prom, pom, pom, gurea bukatu da, eta hor konpon. Prom, pom, pom, zorte ondenei maulen, eta Durangon. 6. 2024ko Gipuzkoako bertsolari txapelketako bigarren final aurrekon, Aner Peritz Euskitzek, botazun lehenengo hasierako agurroi, ez? Intzala hain birala, arratsaldeon aritz bat alde, ez? Justo Zarautzen jokatzetan final aurreko hoi, eta beha Zarauzkoa da, eta badirudinez soinketa justo gimnasio hortan itezun behar txikitan, eta kontatzezunez nola jazarpena jasantzun, eta bazterkeria eta abar bat. Eta oso biraleitzan, inkluso nik bai jarren un tuit bat, hemen jarriko izutela, baita nahiko biraleintzala, telebistan dena eta zala, baina Eta nik uste izan zala, bertsogintzan, eta txapelketetan beste inflexio puntu bat, eta ez da inungo koina, osea, handia bertso batzuk inflexio puntu izan dianak, eta nire ustez, hau da horietako bat. Eta jarrizun erdigunen, eta, eskin benetan, gai bat jarrizun erdigunen, eta erdigunen jarrizun txapelketa beha, osea, derrepente mundu guztiak kontatu zen, en plan, Gipuzkoako bertsolari txapelketea gertatzen, bina horreko, kezakizte, eta, jasantzun, aldeatikan kiston paritza, nire ustez, lortu zura kiston babesak izartan aldetikan, kiston hori hartzuna, eta finala jatu zan gainea, eta finalen jendesko bere alde, eta nire ustez, nahi pertsonalki ikutu ziten bertsoa izan zen, nik zuzen nintzen ikusten portatien, eta ikutu ziten bertso bat izan zen, eta horregatik publikatu nuen gero Twitterren, eta horregatik ikartza izuet. Arratsalde onaritz bat alde, nire traumen lehen solairu. Hemen txegiten nuen soinketa, ta eninduten ondo zaindu. Ez dut aztuko horko aldagela, hotz binario altzairu. Ez dutxatzearen korri egin gabe gero ere pasa zaigu. Aulki hortan kieto egoten nintzen, gu ezkinenean hain gu. Aner oroitzen dut bere lotxa betaurreko ta armairu. Aur izura hazi eginda, eta mendekua nahi du. Larai, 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 eta mendekua nahi du. 6.
Eta 7, azkenekoa. Bertsolari txapelketa nagusiko Euskal Herriko 2017ko final aurrekoa, Irune jokatzen final aurrekortakoa, hau da, Puigdemonen agurreko saio berbera, eta da Maialen Lujanbiok intzun ganbarakoa. Gaia zan, dena ondo zijoan argia piztu den arte, eta ba, bueno, bota zituen 3 bertso, gehatu ginala denak hola, okertuta, eta nigoan zen naiz, bertsonekin konektatu nula berriz bertsolaritzen zen. Ni txikitan, bai, klasen eta gantzabean nuen bertsolaritza, baina nik ere ja pixkat eskonektatu inun, ez? Bueno, ba, nera bezaroa eta gauza asko. Eta bapaten, entzutea bertso saio hau, ez dakitza ba, klik intziden eta berriz konektatu nuen bertsolaritzakin, bertsoak zuzen nahi zaizkiten, eta ez ni pertsona transparent zelako, baina egia da kolektibo pertsona izan da, azkenen erresago konektatu nula, eta derrepente tematika berrik agertzen hasi zian ez, bertsolaritza aldatzen nahi izan prozesu bat izan gertatzen, eta nik uste izan zela, nire ustez bertsoak dira historikok, aurrerago altxaliz dina bestitue, eta bar, eta iruditzen zait, esangu behatxunetakok diala bertso hauek, así que hauekin iztet bideo. Argia zegon itzalitata, bertan biluztu naiz dena, ta bapatean piztu eginda, argi txiki xumena. Nere gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Nere gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Galtza estuak nebilzkin arren, ez da koi eta ez gona. Auta ura naiz, hartzen ari naiz, zenbait botika hormona. Gizona eta Andrea nauzu, ez Andrea, ez gizona. Nere inonez egon nahiaote da zure ezin egona. Nere inonez egon nahiaote da zure ezin egona. Ze inporta du gaur ari banaiz, zure aurrean biluzten. Eta neroni ni neu naizena, hori bakarrik gorpuzten. Nere gerripe zintzilikako desirari da puzten. Itzalizazu argia eta utzia zalari ikusten. Itzalizazu argia eta utzia zalari ikusten. Eta bueno, listo, honean nio aiatu zuten nahi, eskerrik asko. Adi, erronka bat daukat. Dala, abenduak bat baino lehenago, hau da, azaroan 30-en, baldin bauzkat, 150 arpide dut, momentu enten 150 dauzkat grabatzen egin ez da momentun, 150 aiatzen banez, Gabonan aurretik abendu guztin ingot blogmas. Hau da, egunero blog bat, bideo bat.
Kristen erroka, baina nola baketen ez. Henaizela jatuko 150 arpide duen eta, hementxe botatzet, eta lortze bat deu, benetan, konprometitzen ez, egunero, bideo bat egotea. Eta besteik ez, eskerrik asko bereze, iruzkin du zuen gustoko bertxok, zuen gustoko agurrak, bertxo saiok, zein zuen bertxolari gustokona, da nadalakoa nahi zuena baino, iruzkin du, guazen komunidadea sortzea gure arten baita. Eta hortako gogokat, komunidadea sortemen YouTubeen eta iruzkinak irakurri, erantzun eta gizek. Así que hoxe eskerrik asko eta agurtzen naiz betiko bostakin. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkin du, partekatu zen lagunan artean eta horrengo iganden ikusiko gea. Eskerrik asko denoi. Agur!